Euskaldun zar elebidun Euskara nabarmentzen delarik, hau bizi. Euskaldun zar oso elebiduna. Euskaldun guztiak dira elebidunak? Bai. Euskalduna elebiduna. Honek korapiloak leku guztitan, Euskaldun zar alfabetatua bea. Euskaldun zar alfabetatua, hau bizi. Euskalkia berezik erabiltzen dura, hau bizi honi. Batua nirtzen dura, hau bizi. Korapilo pilau. Gaztelera dun zar alfabetatua. Baina badago ere gaztelera dun zar alfabetatua bea. Euskaldun berri eternoa. Gero, gaztelkeri, euskalkia bada, gaztelkeria daukana, ez? No te entiendo, Cacereseko gaztelkian hitz egiten duna aholkuak egitasmo berri honetan. Txapak jarri behar dituzu identifikatzeko, eta zulatu itegu behar du. Egua izango da, gure laguzko txupekin, goretesarekin.